Kaixo, ni Xabiera Txabal naiz eta Kirmen Uriberen elkarrekin esnatzeko duan liburuaren bideoa egingo dut. Kirmen Uribe 1970 urtean jaio zen, Ondarrun, eta hau bere hirugarren liburua da, 2016 urtean argitaratua. Liburua gerraren bukaeran kokatzen da, Euskal Herriaren erorketa aurreikusirik, gure bi protagonistak Karmele Aurresti eta Txomin eta Mendik Parisera ies egiten dute, eta han Ereinsoka taldea ezagutzen dute, Euskal Herriko errefuxiatuei laguntza ematen dien erakundea. Hala ere, frantziar okupazioa dela eta Karakasera ies egin behar dute, bizitza berri bat hastera. Han, Agirre lehendakariaren mezua jasotzen dute, eta zerbitzu sekretuetara batzea gonbidatzen ditu. Euskal Herriko eta Europako fastismoaren aurka borrokatzeko. Liburua oso erterraza da, ez dauka ia euskera gogorrik eta edon hori gomendagarria da. Nire asko gustatu zait eta gehien bat bere gaitasun gorgorrengatik ez nuke txalotuko. Baina historia oso ona denez edon hori irakurtzeko eta gure herriaren zati txiki bat ezagutzeko nahikoa dela uste dut.